Atzo, Nafarroaren eguna zela eta Maria Txibite lehendakaria foru erregimena eta Nafarroa pedagogiaz eta irmotasunez defendatzeko konpromiso hartu zuen erkidego berezkoa eta berexia baita Nafar gehienek onartzen duen komunitate integratzailea. Espainia deszentralizatua defendatzen dugunok oso ondo ulertzen dugu autogobernuak zer esan nahi duen, baina beren burua konstituzioaren defendatzailetzat dutenek ere ulertu beharko lukete azpimarratu du eta konstituzioa defendatzea foruak defendatzea dela gaineratu du Txibitek. Horrez gain, honela adierazi du. Lankidetza instituzionala eta pandemiaren harira sakondu dugun kogobernantza oso bateragarria dira autonomien estatuarekin eta gure foru erregimenarekin. Lehendakariak nabarmendu du beharrezkoa dela bizikidetza anitza bultzatzea, kontuan hartuta gizartea heterogenea dela eta berdintasuna kalitate zibikoan aurrera egin ahal izateko printzipioa. Demokrazia sendotzen eta indartzen da elkarrizketa, akordioa eta parte hartzea arau direnen eta ez salbuespen. Gainera honela jarraitu du esanez, oparotasuna izateko aurrera egin behar dugu, horrek ez du esan nahi ahaztea, aurrera egin, memoria egia aitorpena eta elkartzeko eta berrilkartzeko borondatea landuta. Nafarroaren egunaren ospakizunaren baitan ere balioa izan du osasuna espazio soziosanitario, zientzia eta ikerkuntza, hezkuntza eta berrikuntza aldarrikatzeko. Horrela nabarmendu du Txibite lehendakariak eta hezkuntzaren egitekoa aitortu du talentu sortzeko eskualde batek aurrera egiteko oinarrizkoa baita. Hezkuntza eta berrikuntza gobernu gisa dugun estrategiaren ardaz nuklearrak eta lehentasunezkoak dira garapen ekonomiko eta sozialaren eredu berria jorratzeko azaldu du esanez Txibitek.